historia siguen duden, bi mila dekadie, aznar bibote dune, Espainin presidente, estatuetu eta ambuzgai eta jalie, eta erori zidan aurkidorre biskilek. Ta osa madilaren, egunero telebiztien, ezin jarri teleberrile, notizidanak txarrak dire. Prestitzen dezaztrie, da bueltan tsunamie, ondoren agripie. Guantzitza egun Juan Pablo, erromako papie. Eldu zan ratxinga, robotu zen adune. Ta hori gutxi bazen, kendu ziguten pesetie. Ezin dotero zio dixe, euroak inpila igode. Dizkigute dendan prezioak redonda guakin lapur moduen ibili dire gure kartera kapotxuen muzturrek sartunde lapur moduen ibili dire eta gainera ezin dugu. Moduen ibili dire gure kartera ta potxuen muzturrek sartunden lapur moduen ibili dire ta gero mendire lapurrek muñoz ta pantoja. Yes! Ha ha ha!